Olatz, Salvador, non de Montre ote dabil, izozki hori ahoan duela, eta hori berari ginen irakurtzen ez da. Azken eguzki printzak dakartzala, eta Olatz, Salvador zertan hariko ote da. Tira, irailean disko berria du, baina aurrapen singela duzue hau, eta azken eguzki printzak honek gainera diskoaren tankera aurreratzen digu, zenolako doinuak, zenolako irudia dakarren, hori irailean izango da, baina honezkero aurrerapen hemen duzu, eta neko udatiarra, gaur eguraldia kantauri isuri alde honetan ez da oso udatiarra, ala bai, baina euritxu xamarra bai, biharko eguzki gehiago ere izan dezakegun, urtaroari segide eman ahal izateko. Besterik ez, gaurkoz bagoaz, baina badakizue hor bestaldean behar zaituztegula, egunero, ez utxik egin, kolpez kolpe, gabon pasa. Metamorfosi baten erdian bezala koloreak gelan dena maituko bada hemen arnazala uxeda edan irakarri dituzu azken eguzki printzak nahi baduzu behintzat ikango zaitu irakarri dituzu azken eguzki printzak nahi baduzu behintzat irakarri dituzu azken eguzki printzak nahi baduzu behintzat ikango zaitu Datorren geltokian transizio energetikoari begira jarriko gara Gares energia egitasmoaren bitartez. Eta ikusiko dugu nola energiaren hausnarketatik gobernantzaz, elkarlanaz, auzolanaz hitz egin daiteken ere. Andere deitu dute, Euskal Herrian topatutako gizaztarnarik zaharrenak izan daitezkenak aurkeztu dituzte gaur Bizkaiko Arkeologia Museoan. Gutxienez duela 150.000 urte inguruko 18 giza fosil topatu dituzte arkeologoek Karrantzako El Polvorin koban, eta adituen ustez litekeena da guztiak gizaki bakararenak izatea. Emakumezko batenak seguruenik. Andererenak alegia, Asier Gomez Olibentzia Euskal Herriko Unibertsitateko Geologia Saileko irakasle eta ikerlariak zuzendu du ikerketa, eta haren hitzetan kontserbadorea da oraingoz jakinarazi duten datazioa, fosilak are zaharragoak izan daitezkela iradokitzen baitu ezurren morfologiak. Dioenez, Ataporkan Sima de los Huesos izeneko gunean topatutako urre neardentalen erradioaren antza du Andereren erradioak, eta horren ondorioz 200.000 edo 300.000 ere izan ditzakeela uste dute. Zuzenean datatu ahal izateko moduko fosil gehiago agertu artean ordea, hipotesi bat ez da oraingoz. Espetxe zaintzako epaile zentralaren ebazpenaren bitartez baldintzapeko askatasuna eskuratu du Xabier Perez Aldunate iruindarrak etxeratek asteazken honetan jakinarazi duenez. 19 urte baino gehiago zeramatzan Txantrea auzoko bizilagunak espetxe ezberdinetan preso. EAJak eta PSEek Eusko Jaurlaritza berria osatzeko akordio programatikoa lortu ondoren, orain bi aldeak gobernu berriaren egitura eta sailburuen izenak negoziatzen ari dira. Sozialistek esana dute 4 sailburu izan nahi dituztela, orain baino bat gehiago, eta Itxaso Atutxa EAJaren Bizkaiburuko batzarreko presidenteak ez dio aukera horri aterik itxi.
Badakit beti dagoala kalean zurrumurru hori, ez da, gauzak egiten dirala alrebez, lehenengo postuak banatu eta gero edukietaz arduratu, baina egia esan ez da holan izan, eta atzo bertan barriro batzartu ziren bi taldeak egitura hori aztertzeko. Gehiago edo gitxiago, 2012an Urkullu lehendakariak 3 legealdietan izan dituen gobernuetatik lehenengoa eratu ebanean, oso momentu konkretua zen, krisialde batetik urtetzen edo handiek urten barik gengozan, eta murriztu egin ebazan bai sailburuen ordezkaritzak, ez da? Oraingoan gehiago izatea ala ez, edukien arabera eta eduki horren banaketaren arabera etorriko da. Gehiago izan daitezke, Eusko Jaurlaritzak izan ditu ordezkaritza zabalagoak ere, eta normaltasun osoz. Ez dakigu ondino zer gertatuko dan, eta egia da Alderdi Sozialistaren azkenengo hauteskundeetan, hauteskunde autonomikoetan, ingala hilabete lortutako emaitzak onak izan zirala, eta hobetu egin ebala bere ordezkaritza, beraz hori ere kontutan izango da. Macronek muturren kontra bozkatzera deitu ditu boto emaileak. Frantziako presidenteak agerraldi bat egin du asamblearako bozak aurreratu zituenetik lehen aldiz. Frantziako presidenteak argi ikusten du bidea, muturretako 2 blokeak maila berean jarri baititu eta boto emaileak deitu baititu muturren kontra eta bloke zentral eta demokratikoaren alde bozkatzera. Gabon deizuela, Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak izan daitezkenak topatu dituzte Karrantzan. Adituen kalkulurik zuhurrenen arabera, gutxienez 150.000 urte dituzten 18 giza fosil topatu dituzte, baina ezaugarri morfologikoek iradokitzen dute 200.000 edo eta 300.000 ere izan ditzaketela. Un hallazgo que sin duda contribuye a completar el relato de quiénes somos y de nuestros y nuestras antepasados, antepasadas. Duela astebete iragarri zuen Osakidetzak zerbitzua murrizketak egingo zituela udan lehen mailako arretako zentroetan. Arazoa ez da berria eta osasungintzaren profesionalen gabeziei aurre egiteko neurriak eskatu dizkiote Euskal Alderdiek Espainiar Estatuko osasun ministroari. Osasungintzaren profesionalen gabeziari aurre egiteko neurriak har ditzala eskatu diote Euskal Taldeek Espainiar Estatuko osasun ministroari. Udan bereziki nabaritzen den gabezia dela baieztatu du Euskal Herria Bilduko Iñaki Ruiz de Pinedo diputatuak. Arazoaren iturria aurreko hamarkadetan egindako murrizketetan ipini du, eta etorkizunerako profesionalak bermatzeko neurriak aldarrikatu ditu. Pero es necesario ir tomando también soluciones y decisiones urgentes. Los sistemas sanitarios están siendo unos sistemas de quemar profesionales. Y eso será una de las primeras cuestiones a las que hay que responder. Hay que retener efectivamente a esos profesionales. Y eso no solamente se hace económicamente, sino creando unas condiciones de trabajo que dignifiquen la profesión. Zentzu berean aritu da Maribel Bakero, EAJko ordezkaria. Profesionalak formatzearen kompetentzia ministerioarena dela baieztatu du. Ministroari ardurak ez hartu izana leporatu dio, eta ezohiko neurriak hartzea aldarrikatu du. Ministra, Euskal Taldeak eta Eusko Jaurlaritzak askotan eskatu dute estatuko gobernuak bere kompetentziak erabiliz osasun zentroetako profesionalen gabeziari aurre egiteko neurriak hartzea. Gaur berriro eskaera berdina egiten dugu. Hau da, BAME edo MIR deialdiaren inguruan estatuko gobernuak neurriak hartzea. Beharrezkoak ditugun profesional nahiko izan ditzagun.
Giza baliabideen kudeak eta Eusko Jaurlaritzaren ardura direla gogorarazi du Monika Garzia osasun ministroak. Azkeneko urteetan profesionalen kopurua 35ean igo dela baieztatu du. Baita osasungintza ikasleen kopurua inoiz baino handiagoa dela ere. Profesionalen gabezia mundu mailako arazoa dela adierazi du eta hartutako neurriekin egoera bide onean sartu dela baieztatu du. O sea que yo entiendo que ante una dificultad los gobiernos quieran decir, bueno, pues la culpa es del de enfrente, pero la gestión de los recursos humanos, el poner encima de la mesa las acreditaciones para formar a profesionales, no depende de mí. Desde el año 2018 se han puesto las medidas para que nos vayamos recuperando y que nos vamos a recuperar, que estamos en la buena senda. El Sistema Nacional de Salud a día de hoy tiene más profesionales que nunca, tiene más profesionales en formación que nunca. Udan zehar gutxienez, 126 osasun zentrotan ordutegi murrizketak ezarriko ditu Osakidetzak. Lehen arretako zentroen 35ean hain zuzen. Joan den astean Osakidetzak iragarri zuen zerbitzua murrizketak egingo zituela udan lehen mailako arretako zentroetan. Zentroen 15,10% izango dituzte murrizketak. Murrizketez hitz egiteko gurean dugu Ester Sabriera, ELA sindikatuko ordezkaria. Arratsaldeon, Ester. Arratsaldeon. Gaina hasieran aurkeztu zizuen Osakidetzak sindikatuei sektoreko mailan udako plana eta bertan iragarri zuen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan dauden 339 zentroetatik 126 izango dutela murrizketa bat. Arazoa ez da berria, ezta? Zoritxarrez arazoa ez da berria eta murrizketak ere ez dira berriak. Badaramatzagu, denbora luzea urte batzuk edo azkeneko urtetan Osakidetzak murrizketak aplikatu izan ditu lehen arretan, baina, ikusten duguna da, gero eta murrizketak gehiago aplikatzen ditula, zentru gehiagotan, ikusten dugula ere, murrizketa horien denboraldia edo epea gero eta luzeagoa dela, eta, jarraitzen dugula murrizketekin, esan bezala gero eta sakonagoak diren murrizketekin, bai udan, bai aste santuan, bai gabonetan, oporraldei guztietan aplikatzen ditu murrizketak zoritxarrez, eta, esan bezala azkeneko urtetan hola izan da, eta hola izaten jarraitzen du. Sakoneko arazoa da beraz, soilik oporraldiko arazoa, bestalde opor garaiei begira zein dira Osakidetzak planteatutako neurriak zehazki? Zuk esan bezala, arazoa ez da berria eta horren atzean dagona da langile falta estruktural bat, arazo estruktural baten aurrean gaude. Askotan entzuten dugu osasun saila aipamena egiten pandemiari, baina guk argi daukaguna eta azpimarratu nahi duguna arazo horiek atzetik datozela. Ni gogoratu nahiko nuke 2019an lehen arretako langileek 3 greba egun egin zituztela, ja garai hartan pairatzen zuten prekaritatea salatzeko. Eta esan bezala, aurtengo udan berriro ere ditugu itxierak, ordutegi murrizketak, ordezkapen faltak, zere azpimarratu behar dugu zentru asko irekita jarraitzen dutela, baina hor oporrak ez dira ordezkatzen, eta bertan dauden langileak, beraien lankideen lana bete behar dutela, eta berriro ere eukiko ditugu zentru batzuk irekita, baina ekipo osoa izan gabe. Azken aldian, zoritxarrez, organizatu egin dugu EAG batzuk eukitzea irekita medikurik gabe. Osakidetzak onartu digu udan 1000 txanda inguru egongo diela kubritu gabe EAG horietan, ambulantziak ere badauzkagu medikurik gabe, eta uda hontan irekita mantenduko dian osasun zentrutan ere ez dago bermatuta ekipoa osorik egongo dela. Hor gertatu daiteke medikurik ez egotea, erizainik ez egotea edo emaginik ez egotea. Langile faltaren aurrean, nola ere egiten diete murrizketok bertan dauden langileei? Argi eta garbi, langileek lan gainkarga bat pairatzen dute murrizketa horiek direla eta alde batetik esan bezala ez da ordezkapenik egiten. Eta horrek esan nahi du, udan edo oporraldietan lanean dauden langileak beraien lankideen lan egin behar dutela. Hau ere egiten da modu estrukturalean urtean zehar, jubilazioak ez dira ordezkatzen, azpimarratzea ere urtean zehar daukagun arazo bat, areagotu egiten dela epe hontan,
Eta bestalde, esan bezala ekipoak ere osorik ez daudenean, bertan dauden langileak hartatu behar dituzte pazienteak, baliabide nahikorik eduki gabe, eta beraien funtzioak dianak ikusita, ezin dute eman beharreko arreta oso bat, eta kalitatezko arreta horrek frustrazioa ere egiten die, eta gainera arrisku psikosozialak ere handitzen dira langile hauen artean. Baliabide falta eta lankarga handiak frustraziora eramaten ditu orduan langileak, eta langilez gain herritarroi ere eragiten digute murrizketa hauek, ezta? Noski bai, argi eta garbi, eta nik uste danok daukagula argi, danok sufritzen dugu, emaiten zaigun arretaren kalitatea gutxitu egiten da, eta batzutan ezin dugu behar dugun arreta jaso. Nik jarri dute lehen adibidea, esaten un azken aldian, EAG-ak irekitzen diala medikurik gabe, ni baldin bani joa EAG batera eta medikurik ez baldin badago, bertan dauden langileak borondate onenarekin hartatuko naute, baina nik ezin izango dut beharreko zerbitzua jaso edo zerbitzu egoki bat jaso. Eta azpimarratzea be bai, murrizketa hauek ere bestelako arreta mailak batzuk ere kargatzen dituztela. Ez zaigu eskapatzen, ez baldin badugu lortzen EAG-an edo ambulategian behar dugun arreta, azkenean edo askotan jotzen dugula urgentzietara, ospitaletako urgentzietara, eta gero eta gehiago ikusten ditugu urgentzia horiek ere kolapsatuta edo gainkargatuta. Ondorio larriak dituzte murrizketa hauek zuen ustez orduan, murrizketek izango duten eragina salatu zuten pasaden astean Barrualde Galdakaoko erakunde sanitario integratuko emaginek eta konponbiderik ezean grebara joko dutela iragarri dute. Nola baloratzen duzue emaginek egingo duten protesta hau? Uste dugu bidezkoa dela beraien protesta, haserre daudela eta haserre horrek oinarri sendo bat daukala. Kasu honetan berriro ere daukaguna da langileen eskazia, langile falta, kontratazio falta, ordezkapen falta, kontziliazioa disfrutatzeko ere arazoak badauzkate langile hauek. Eta, gu azpimarratzea, benetan behar dana da, bermatzea langileak edukiko ditugula, langileen kontratazioa, eta, kontratazio hori errealitate bat izan dadin, giroa eta baldintzak sortu behar diala, eta hori da benetan Osakidetzak martxan jarri behar duna. Era berean, pasaden astelenean, hilaren 10ean, bilera egin zenuten Osakidetzaren zuzendaritzarekin, eta eskaera hauek egingo zenituzten, ezta? Bai, gu mahai gainean jarri genitun, gu behin da berrizelatik salatu izan dugu, benetan perfil batzuen eskaziaren atzean dagona, benetan dela lan baldintza eskaxak. Aitzaki ezberdinak entzuten ditugu, baina errealitate bakarra da hemen kudeak eta kaskar bat egon dela. Badaukagula plantilla bat, plantilla horren adin media 50 urtetik gorakoa dela, eta hortaz belaunaldi errelebo bat planifikatu behar zala, plangintza hori ez da egin, eta horri gainera gehitzen zaio gaur egungo lan baldintzak oso kaskarrak diala, eta horren baitan langile askok ihes egiten dute osasungintza pribatura, atzerrira edo bestelako lanbide batzuetara. Orduan, argi daukaguna da, edo benetako arazo hori konpontzen dugu, eta benetan lan baldintzak hobetzen ditugu, edo, arazoa kronifikatu egingo da, berez guk uste dugu jadanik kronifikatu egin dela, eta ez dugula ikusten planik edo dagoenik benetan estrukturalan arazo bati aurre egiteko. Arazo kronifikatua da orduan zuen ustez, eta haiek zuzendaritzak egindako proposamenak, hau da, etengabeko garraioetako gunetan eta larrialdietan lan egiten duten langileek aparteko orduak negoziatzea edo kobratzeak ez du egoera konpontzen. Legealdi berri hastear da, eta hauteskundeen amaitzak ikusirik, Osakidetzan konponbiderako pausoak egingo direla uste duzue? Erreferentzia egiten zeniozuk aparteko orduei. Azken aldian edo azken urteetan hori izan da Osakidetzan mahai gainean jarri izan duen konponbide bakarra. Nik azpimarratu nahi dut, ordu estra horien ordainketa hasi zela Osakidetzan orain dela 30 urte. Zergatik orain dela 30 urte, garai hartan ja ikusten zalako, lan ordu gehiago behar ziala, perfil batzuen lan ordu gehiago behar ziala,
behar zen arreta eman ahal izateko. Gu oso argi daukagu, ordu estre nordainketan martxan jarri zanean, etziala mahai gainean jarri bestelako neurri batzuk eta arazo strukturala etzala konpondu, eta ikusten ari geana da, behin da berriz planteatzen dena da, ordu estra horiek ordaintzen jarraitzea, kontratazioa bermatu barik, lan baldintza hobetu barik, eta ere azpimarratzea, lan estrak egiteak ere langileentzako gainkarga bat dala, eta beraien osasunean ere eragin bat daukala. Eta legealdi berria hasi behar da, zuk esan bezala, baina guk argi daukagu, balorazioa egiten baldin badugu, orain dela 4 urte baino okerrago gaudela, argi eta garbi, arazo gehiago dauzkagula, arazo handiagoak dauzkagula, eta gobernu berriari benetan eskatzen dioguna dela, behingoz, plan estruktural bat jarri bezala mahai gainean, estrukturalak diren ere arazoei konponbide bat emateko. Egoera nola bideratzen den ikusteke dago, eskerrik asko Ester Zabriera, ELA sindikatuko ordezkaria. Eskerrik asko zuei. Politika kontuetan sortuk eta PCC Kubako Alderdi Komunistak 9 puntuko lankidetza hitzarmen bat sinatu dute Habanan egindako agerraldi batean. Bi alderdien arteko harremana garatzea da xedea azaldu dutenez, horretarako ekintza adostu bide eman da. Besteak beste adostu dute lankidetza ekonomikoaren arloko proiektuak sortzen eta garatzen laguntzeko ahalegin hitzartuak egitea. Ekimen berri bat jarri du abian gure eskuk. Bideo maratoia herri aitortza aldarrikatzeko unea dela uste du eragileak eta hori herriz herri grabatutako bideoen bitartez egiteko ekimen parte hartzailea jarri du martxan. Azaldu iguzu gehiago Udane. Gure eskuk Donostiako bulebarreko kioskoan Bagara bideo maratoia aurkeztu du. Euskal Herria erakutsi nahi dute bere osotasunean, Euskal Herriko herriak lotu nahi dituzte, herritarrek beraiek egingo dute bideoa herri bakoitzean bertako hizkuntza kultura edota burujabetasuna erakusteko asmoz. Bideo honek argia ikusiko du azaroaren 16an, egun horretan zuzenean online ikusteko aukera egongo da, baina presentzialki ere ordu ezberdinetan, Baionan, Donostian, Gasteizen, Bilbon eta Iruñan izango dira eta egun horretan ekimen kultural ezberdinak ere eskainiko dituzte. Subiranotasuna eta herri edo nazio aitortza erdigunean kokatuz, erregisa koska bat gorago jartzeko lorpen batzuk eskuratzeko unea dela deritzo gure eskuk. Horri erantzun nahi dio herri libre bat kanpainak. Herri bat gara, nazioa, burujabe izateko borondatea duen herria, bere kultura, berezitasun, burujabetza proiektu eta handi egiten gaituen milaka txikitasun egin. 7 lurraldez osatutako herri bat gara, Bagara. Bide horretan Bagara bideo maratoia aurkeztu berri dute. Euskal Herriaren nondik norakoak zirrikituak eta berezitasunak erakutsi nahi dituzte. Euskal Herriko herriak martxan jarri eta herri bakoitza elkarrekin lotu. Tokian toki, herri bakoitzak haien berezitasunak bilduko ditu bideo batean. Besteak beste, kultura, hizkuntza, burujabetza edo Euskal Herriarekiko loturaz edo herriari egiten dion ekarpenaz hitz egingo duen bideoa izango da. Herritarren artean grabatuko da eta herritarrek grabatuko dute. Ilusioa eta sormena oinarri izan da eta elkarlanean beti ere.
Gure eskuk dei egin die tokian tokiko eragile talde norbanako eta abarrei, beraiekin harremanetan jarri eta partekatzeko norberaren herria zerk egiten duen berezi. Denen artean Euskal Herria erakutsi nahi dute herria zarro egoteko. Lan guzti honen emaitza bideo guzti horiek osatuko dute eta hori azaroaren 16an argitaratuko da. Online zuzenean zabalduko dute, baina presentzialki ere ordu ezberdinetan Donostian, Baionan, Gasteizen, Bilbon eta Iruñan ekimen kultural ezberdinak eskainiko dituzte. Hezkuntzan adunan izango da Gipuzkoako eskola txikien festaren 35. aldia, ekainaren 16an, eta bertan bilduko dira herrialde horretako eskola txikien sarea osatzen duten 27 herri eta auzo txikietako ordezkariak. Antolatzaileek nabarmendu dute eskola garrantzitsua eta estrategikoa dela landaremuko herri txikientzat bizia ematen dielako. Komunitatea osatzen dugunok, igandean eta festagiroan elkartuko gara, herri eta auzo txikietan eskola edukitzea duen garrantzia aldarrikatzeko. Umeengan herriarekiko erroak eta lotura estua sortzea beharrezkoa du herri batek, bere oraingo eta etorkizuneko izana ziurtatzeko. Euskararen arnasune nagusiak herri eta auzo txikietan ditugu, eta honek horrela jarrai dezan lan egiten dugu eskola txikietan. Eskola txikiekin herri txikiak bizirik mantentzen ditugu, eta etorkizuna ere bermatzen dugu, gure nortasunari eutsi. Adunako eskolaren ibilbidea luzea da. Ibilbide luze horretan, eskola udaletxe azpian egoten zen. Entziklopedia batetik ikasten zuten ikasleetatik hasita, erderaz ikasi eta irakasten zenetik, orain gauden egoerara iritsi arte. Zirkularen gunea eta sagarraren ibilbidea, txikizumba, puzgarriak, urjolasak, txikitxokoak, tailerrak, potxokak. Ordu batetatik orduetara bitartean izango dira sagarraren ekitaldia eta lekuko aldaketa. Bazkaria eta bengo musikatoa izango dira ondoren. Goizean hasitako ekintzearen jarraipenan arratsaldean zehar eta festari amaiera biribila emateko bukaerako ekitaldia dugu. Porrotx eta marimototxen emanaldia. Animatu igandean, ekainaren 16an adunara. Gora aduna eta gora Gipuzkoako eskola txikiak! Gora! Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi du emakume batek salaketa jarri zuela joan den asteko ostegunean. Bilboko masajista batek sexualki eraso ziola esan du. El Correo egunkariaren arabera Bilboko estetika zentro batean izan ziren gertakariak. Bizkarrea masaje bat egiten hasi zitzaion eta ondoren arropa kendu eta bularrak ukitu zizkion modu ez profesionalean. Ertzaintzak ikerketa beatu du eta 58 urteko gizonezkoaren kontrako diligentziak ireki dituela esan du ikertu modura. Ertzaintzaren arabera, litekeena da biktima gehiago ere egotea. Duela 7 urte antzeko kasu bat izan zela esan dute. Hirigintza kontuetan Gipuzkoako landa inguruneko lursailen digitalizazioa sustatuko du Aldundiak. Udane Arbeo, konta eguzu. Gipuzkoak landa mugak digitalizatzeko aurrera pasoak emango ditu, Kontseiluak onartu ditu landa lurzoruko lurzatiak digitalizatzeko udalentzako laguntzak. Eta 2024an 213.000 euro bideratuko dira horietara. 2021an jarri zen abian programa hau eta helburu du lurraldeko landa ingurunearen jabetzen mugak hobeto definitzea eta eguneratzea, dauden mugak eta mugarriak behar bezala identifikatuz eta horien kartografia digitala eginez. Laguntza horien bidez lortu nahi da hamarkada bateko epean Gipuzkoako landa lur guztien kokalekuak GPS bidez georreferentziatuta egotea eraldaketa digitalaren aldeko apustua landa eremura ere zabalduz. Gipuzkoako landa partzelen 180 esku pribatuetan dagoela gogoratu behar dugu eta jabetza oso banatuta dago. Bada orain arte, Legazpi, Zegama, Ataun, Abaltzizketa, Azkoitia, Mendaro, Laberria, Orexa, Zumarraga, Elgeta, Aia, Albizturrantzula, Anoeta eta beste zenbait herrietan ere abian jarri dute programa hau. Gasteizen duela hilabete debekatu zituzten oinezkoentzako gunetan patinete elektrikoak. Bada orain, patinete elektrikoen araudiaren urraketak zigortzen hasiko da udaltzaingoa.
Patinete elektrikoen araudia urratzen dutenei, zehapenak ezartzen hasiko da Gasteizko udaltzaingoak 200 euro arteko isunekin. Mugikortasun pertsonaleko ibilgailuen erabilera zehazten duen araua orain dela hilabete aktibatu zen, eta orain arte informazio eta ohartarazpen fasean mantendu da. Hemendik aurrera hori bai, zehapen jarduera normalari ekingo dio udaltzaingoak. Udaltzaingoari agindu zehatzak eman dizkiot, orain arte egindako informazio eta ohartarazpen fasearen ondoren, zehapen jarduera normaltasunera itzul dadin. Orain arte egin dugun moduan, informazioa ematen eta kontzientziatzen jarraituko dugu, baina aldi berean, beharrezkoa da zehapen jarduera normalizatzea, patineten inguruko araudi berria eraginkorra dela bermatzeko. Fase honen balorazio positiboa egin du udalak eta araudia jarraitzen duten erabiltzaileen kopurua gero eta nabariagoa dela baieztatu du. Kaskoa eta argien erabileraren beharra zehazten du testuak, baita oinezkoentzako guneetatik kanpo zirkulatzearen beharra ere. Ezagutza zabaldu ahala behetetze maila orokortu dela adierazi dute udal arduradunek. Araudia benetan eraginkorra bilakatzeko asmoarekin, orain arte ohartarazpena zena zehapen bilakatuko da hemendik aurrera. Momentuz, araudia sartu zenetik lehenengo hilabetean, mugikortasun pertsonaleko ibilgailuen erabilera dela eta 27 zehapen espediente izapidetu ditu udaltzaingoak, urraketa larriengatik. Apirilean 89 izan ziren eta martxoan 67. Bizikletak eta mugikortasun pertsonaleko ibilgailuen erabilera kontrolatzeko kanpaina berezia egingo du orain udalak, ekainaren 24 eta 28 bitartean. Otsai amaierako prezipitazio handien ondorioz lur jausi handia izan zen Azkoitia eta Urretxu lotzen dituen bidegorrian Azpurutxo auzoaren parean. Horren ondorioz Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak bertatik igarotzen den bizikleta bidea edota bidegorria berehala ixtea erabaki zuen egonkortze eta konponketa lanak amaitu arte. Bidegorriak dagoeneko 3 hilabete bete ditu itxita, baina oraindik lanak hasi gabe daude obra prestatzen ari direlako. Otsail amaierako prezipitazio handien ondorioz lur jausi handia izan zen Azkoite eta Urretxu lotzen dituen bidegorrian, Aizpurutxo auzoaren parean. Horren ondorioz Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak bertatik igarotzen den bizikleta bidea edota bidegorria berehala ixtea erabaki zuen, egonkortze eta konponketa lanak amaitu arte. Oraindik baina bideak itxita jarraitzen du. Luizia Otsaiaren 28an gertatu zen, Mandabietako tuneletik gertu, tunelaren iparmendebaldeko ahotik metro gutxira. Baieztatu zen 20 metro inguruko luzera eta 15 metro baino gehiagoko altuera hartzen duen harri jausi bat izan zela. Aldundiak adierazi zuen ebaluazio teknikoa egiten ari zitzaiela bideari, eta lur jausi horrek eragindako kalteak arintzeko beharrezkoa den egonkortze eta konpontze proiektua kontratatzen ari zirela. Beharrezko obrak egin ondoren irekiko zutela ere ohartarazi zuten, eta beraz bide horren aldi baterako itxiera errespetatzeko eskatu. Ordutik baina itxita jarraitzen du Azkoite eta Urretxu arteko bidegorriak. Dagoeneko 3 hilabete bete ditu itxita, baina oraindik lanak hasi gabe daude, obra prestatzen ari direlako. Berriro bidegorria irekitzerako gutxienez beste 5 hilabete beharko dituztela aurreikusten dute. Atzera begira jarriz 2004an ireki zuten Azkoite eta Urretxu lotzen dituen bidegorria. Garai batean Urolako trena igarotzen zen trenbidea oinezkoentzat eta bizikletentzat prestatu zuten. Orain 20 urte trenbidea asfaltatu eta tunela txukunduta inauguratu zuten bidegorri berria. Eta ordutik ez da horren beste denboran itxita izan bidegorri hau. Profersa enpresak hilaren 6an bidali zion Eusko Jaurlaritzari Zorrotzako ongarri lantegia berriz irekitzeko dokumentazioa. Ia ordu berean Bilboko San Inazio auzoan batu ziren 100 herritar Sader Profersa kanpora plataformak deituta, Profersa bera eta Sader enpresa Bilboko Zorrotza auzotik kanporatzeko eskatuz. Igor Gutierrez plataformako kidea dugu gurean. Ongi etorri, Igor. Kaixo, arratsaldeon. Aurtengo apirilean sortu zenuten Sader Profersa kanpora plataforma Zorrotza inguruko zenbait taldek, auzo elkartek eta erakunde ekologistak. Sader Profersa kanpora plataformatik, Sader eta Profersa Bilbotik alde egiteko eskatzen duzue, azaldu iguzu lehenik eta behin nondik datorren auzia. Bueno, Sader eta Profersa badira bi enpresa, autorizazio integrale ambientala
lortu zutena 2008an okerrezpanago eta urte asko daramatzatea gurekin. Egia da, beraien eguneroko jardunean, eragozpen pilo bat sortzen dizkigula aireari dagokionez auzokide guztiei, eta urteak daramatzagu eskatzen hiribildutik kanpoko leku batera bidali ditzatela, ezta? Azken saiakera 2016an izan zen, 2016an esan ziguten 2018irako kanpoan egongo zirela, eta jadanik 2024an gaude eta arazo hau ez da konpondu. Ez hori bakarrik, baizik eta, apirilean eta maiatzean, bina istripu edo gertakari suertatu dira bi enpresotan, eta gure ustez, begiratzea besterik ez dago, zenolako goratan dauden bi fabrika horiek, eta gure ustez ezin dute hiribilduan egon behar dute beste leku batean, hiribildutik kanpo, eta segurtasun baldintza guztiak dituen planta batean, eta langileen eskubideak eta osasuna errespetatuko duen beste leku batean. Eta hori ari gara eskatzen, data zehatz bat, bi enpresa hauek hiribildutik ahalik eta lasterren joan daitezen. Eta esan bezala, aspaldiko kontua da hau, nola eragiten diete horrelako enpresak bertako auzokidei? Kontuan hartu behar den gauza bada, enpresa horiek etxe bizitzatik metro eskasera kokatuta daudela, Zorrotzako auzoan, baina baita ere, Errekaren itsasadarraren bestaldean beste auzo batzu ditugula, San Inazio, Deustu Ibarra, eta haizearen eraginez, batzuetan enpresa honen keak, beste auzo ezberdinetara ailegatzen dira, Basurturaino, Altamiraraino. Beraz, oso kezkagarria da, batzuetan airea arnastezina da, askurea sortzen du saman, arnasteko zailtasunak duten pertsonengan, arazo ezberdinak sortzen ditu, estula, sudurrean bebai askurea, eta noski horre guztiari lotu behar zaio, auzokideok egora honekin sentitzen dugun, kezka, ez dakigu zer ari garen arnasten, gainera ez ditugu datu berrealak eta minuturo edo orduro hartzen diren datuak, ze neurgailuak duela urte asko inguruan zeuden neurgailuak zerbitzuz kanpo daude eta ez dituzte berrezarri, orduan horrek bakarrik susmoa eta kezka sortzen du auzoan eta auzotarronan. Neurgailuei referentzia egiten diozuenan, aire neurgailuei egiten diozu referentzia, ezta? Parkatu ez dut zutentzun. Neurgailuak aipatu dituzu, neurgailuei hitz egitean, haize neurgailuen inguruan hitz egiten zabiltza? Bai, hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzak dituen airearen kalitatea neurtzeko estazio finkoak. Lehen bazeuden Zorrotzan 2 eta San Inazioen beste bat, eta duela urte asko, zerbitzuz kanpo geratu ziren, ez dakigu zein izan zen arrazoia, ez ziguten azaldu, baina kontua da urteak daramatzagula eskatzen berriro martxan jartzeko, eta gaur daño ez dituzte jarri. Ustez hori baneko kezkagarria da. Eta ez dut aipatu, Saderrek eta Profersak, igual jakingo da ja, baina hainbat gai edo produktu kutxakor tratatzen dituela, eta horien artean sustantzia kimiko arriskutsuak bebai. Hain zuzen ere, 81.000 tona urtean tratatzen dira, eta sustantzia horiek kamioietan etortzen dira egunero gure auzoa zeharkatuz. Beraz, airearen arazoari ere gehitu behar zaio etengabeko kamioien joan etorria, ezta, gure auzoan. Hain zuzen ere, Bilbon orain emisio basuko zonaldea ezarri den momentuan, ez? Guri oso kontrasankorra iruditzen zaigu hori.
Kontraesankorra da, sustantzia kimiko arriskutsuak erabiltzea, datu real falta ere aipatu duzue aurretik, eta neurgailuak ere bai. Egoera honen aurrean, zein da egiten duzuen irakurketa? Bueno, egiten dugun irakurketa da, daturik ematen ez bada, susmoa eta kezka besterik ezin dela sortu, ezta? Eta segurazki, arnasten dugun airea ez dela ainona, ezta? Edo esaten diguten ainona. Guri gustatuko litzaiguke polizia lanetan ez ibiltzea, eta datuen atzetik ez ibiltzea, baina ez digute beste remediorik ikusten. Eta uste dugu, hiritarrok eta auzotarrok errespetua merezi dugula, eta konponbide bat behar dugula, ahalik eta lasterren. Horregatik data zehatz bat jakin nahi dugu, eta ez dugu egon nahi promesa batetik bestera mugitzen. Egoera aldatu ezean, zer egingo duzue? Gu jarraituko dugu presionatzen, jarraituko dugu kaleetan mobilizatzen, auzorik auzo informazio mahaiak jartzen, sinadurak biltzen, orain arte ia 2007-2008 sinadura jaso ditugu, eta horrela jarraituko dugu. Guk argi daukagu bi enpresa hauek ezin dutela Bilbon jarraitu, eta borroka horretan jarraituko dugu, data zehatz eta konkretu bat mahai gainean izan arte. Aldaketen esperoan agurtuko zaitugu Igor, esker mila gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Lan munduan zerainen Idiazabal gazta egiten zuten senar emazteak atxilotu dituzte langileak esplotatzea egotzita. Udan Arbeo. Azken astean bestalde argitaratu da zeraingo gaztagile batzuk atxilotu dituztela langileak esplotatzea leporatuta, baserrian lan egiten zuten 4 langilek adierazi dutenez, ez zuten kontraturik eta astean 7 egunez jarduten zuten. Ildo horretan Gipuzkoako Aldundiak eta Gazta jatorri deiturak zeraingo kasua gaitzetsi dute. Lurralde Oreka Berdeko diputatu Xabier Arrutiren hitzetan, horrelako egoerak erabat justifikazinek dira eta ez dute ordezkatzen gaztaren sektorearen errealitatea ez da lehen sektorearena. Ildo horretan gaineratu du sektoreko erakunde, eragile eta elkarteak elkarrekin lanean ari direla lan baldintza duinak eta bidezkoak bermatzeko eta beraz ezin dutela horrelako egoerarik onartu eta ezin dutela onartu egoera horiek Gipuzkoako gazta nekazaritza eta abeltzaintza jardueraren irudia zikintzea. Mila esker Udane, Araban hitzarmena berritzea eta plantilla handitzea aldarrikatu dute Arabako GOFeko langilek. Hitzarmen berriaren negoziazioak abiatzea eta langileen kopurua handitzea aldarrikatu dute Arabako Gizarte Ongizaterako Foru Erakundaren langile batzordearen ordezkariek. Gasteizen elkarretaratu dira, profesionalek dituzten lan baldintza kaskarrak eta sektorearen privatizazioa salatzeko. Adineko pertsonen arloan egoitza plazen 120 ingurua publikoak dira bakarrik, adibidez desgaitasuna duten pertsonen arloa plazen 127 publikoak dira bakarrik, adingaben eta familien arloan geroa etxea bakarrik da publikoa eta beste guztiak kontzertatuak, pribatuak dira. Privatizazioak egiten dituzten zaintza lanengan eragin zuzena duela baieztatu dute. Langile gehiago kontratatzea eskatu dute ere zerbitzua modu egokian eman ahal izateko. Plantillak handitzea, betiko aldarrikapena, jende gutxi gaude, zaintza planak aldatzen ari dira, baina langileria gara berdinak, ez dute handitzen plantillak, baina modeloak bai dira hobeak, baina behar dute plan horrek behar ditu jende gehiago aurrera emateko. Hitzarmen berria negoziatzeko beharra plazaratu dute ere. Daramatzagu 17 urte akordio berearekin eta ja ordua da negoziatzeko berriro eta horregatik gaude ere bulegoko atarian eskatzeko zuzendaritza gerentziari negoziazio maila iriketzeko. Sektore bereziki feminizatua dela gogorarazi dute langileek. Emakumeek postuen 89% okupatzen dituztelarik. Nafarroan Foru Ogasunean intersindikalak iragarri du ekainaren 19an beharginek greba egingo dutela.
Foru Ogasuneko AFAPNA, Comisiones Obreras, ELA-LAB eta UGT sindikatuek beste egun batez, bat egin dute elkarretaratzean ekainaren 19ko greba egunaren berri emateko. Sindikatuek plantilla handitzeko beharra azpimarratu dute. Korrupzioaren kontra joan ahal izateko edo herritarrak behar bezala hartatzeko, ezinbestekotzat jo dute langile publiko gehiago egotea. Elako Mikel Uartek Nafarroako gobernuari egin dizkioten eskakizunak azaldu ditu. Produktibitate osagarria langile guztiei edatzea, lankargen azterketa, behin-behinekotasuna murriztea, eta zergadunarentzako eta arreta eta ikuskaritza zerbitzuetan langile kopurua igotzea dira. Orain arte zuzendaritzak entzungor egin diela salatu dute, otsailean izan zuten bilera ostean. Horregatik ekainaren 19an, datorren asteazkenean, greba eguna deitu dute. Ez dute soilik hobekuntza ekonomikoa eskatzen, baizik eta lankarga dimentsionatzea, jendearentzako arreta hobetzea edo iruzur fiskalaren aurkako borrokan eraginkortasunean hobetzea. Horregatik negoziazio serio eta erreal bat hasteko eskatu dute. Palestinako gatazkari loturik bihar pertsona bat epaituko dute Tuteran KAF-en kontra egindako protestetan KAF Trenasak Israelekin duen konplizitatea adierazten zuen pintada bat egiteagatik. Akusatuari 3.500 eurorainoko isuna ezarri zaiokete. Bihar pertsona bat epaituko dute Tuteran KAF Trenasaren kontra egindako protesta baten harira. Joan den maiatzaren 21ean 12 pertsonek deklaratu behar izan zuten Tuteran ikertu gisa. Castejongo KAF Trenasa lantegian egindako protesta ekintza bat zela eta deitu zituzten deklaratzera. Estatu sionistarekin kolaboratzeagatik seinalatu zuten enpresa urtarrilaren 25ean. Epaileak artxibatu egin zuen 11 lagunen kontrako prozesua, baina aurrera egin zuen kide baten aurkako auziarekin. Ostegun honetan ekainaren 13an epaituko dute auzipetutako lagun hori. 10etan izanen da epaiketa eta 3.500 eurorainoko isun bat ezar diezaiokete. KAF Trenasako atarian pintaketa bat egitea egotzita. Epaiketaren harira protestara deitu du Palestinarekin elkartasuna plataformak. Epaiketa hasi baino ordu erdi lehenagorako elkarretaratze bat antolatu du Tuterako auzitegi aurrean, auzipetuari babesa emateko. Palestinarekiko elkartasunaren aurkako errepresioari ezetz esateko eta KAFi Palestinako lurraldetatik alde egin dezala exigitzeko. Plataformak gogorarazi duenez, urtarrileko protesta ekintzaren helburua zen, KAFek Israelgo estatuarekin duen konplizitatea salatzea. Jerusalemgo eta Zisjordaniako koloniak lotuko dituen tranbia eraikitzen ari baita. BDS eta Iruñeko Carrefour aurrean elkartu da merkatalguneak Israelekin duen konplizitatea salatzeko. Parte hartzaile batzuk saltokian sartu dira, baina supermerkatutik kanporatu dituzte. BDS eta Iruñeko Carrefour aurrean elkartu da merkatalguneak Israelekin duen konplizitatea salatzeko. Parte hartzaile batzuk saltokian sartu diren arren, supermerkatutik kanporatuak izan dira. Palestinako genozidioa elikatzen duten supermerkatukate horiei boikota egin diete. Israelek Palestinan duen okupazioaren aurkako eneberen ebazpenak urratzen dituzten konpainiekin akordioak dituelako. Halaber, milaka janari poltsa eman zizkien Israelgo indar armatuei hauek palestinar zibilak, haurrak, emakumeak hiltzen dituzten bitartean. Carrefourrek Palestinarren genozidioa babestu duela Gazan azpimarratu dute, soldaduei pakete pertsonalak oparituz. Gainera 2022an Electra Consumer Products enpresa Israeldarrekin eta haren filial Yenot Bitanekin elkartu zen, biak herri palestinarraren aurkako bortxaketa larrietan inplikatuak. Bestalde, Carrefour aktiboki parte hartzen ari da Zisjordanian kolonia Israeldarrak ezartzeko prozesuan. Maale aduminean dituen dendetako baterako langileak kontratatuz. Gaur egun Israelgo estatuak bere politika genozidarekin jarraitzen duen bitartean eta fronte askotan eraso hilgarriak areagotzen dituen bitartean, Frantziako enpresak aktiboki babesten du Zisjordaniako kolonizazioa.
kolonietako kontratazio ahaleginek erakusten duten bezala. Beraz, BDZ-tatik konplizitatea salatu eta harremanak etetea eskatu dute. Nazio Batuen Ikerketa Batzordeak bere lehen sakoneko ikerketa argitaratu du astearte honetan eta horren arabera gerrako lehen hilabeteetan urriaren 7 abenduaren amaiera arte, bai Israelek bai Hamasek ere gerra krimenak burutu zituzten zibilen aurka. Israelgo gobernuaren kasuan delituak larriagoak dira. Txostenak gizateriaren aurkako krimenak leporatzen dizkio tartean sarraskia. Alde palestinarrari erreparatuz gero berriz, Hamas eta beste 6 talde armatu seinalatzen ditu batzordeak. Frantziako alderdi politikoak aliantzak bilatzen ari dira datozen hauteskunde legegilei begira indar gehiago izateko asmoz. Izan ere, Emmanuel Macron presidenteak hauteskundeak aurreratzea erabaki zuen igandeko Europako hauteskundeen emaitzak ezagutu ostean. Ces candidats, une alliance à droite avec tous ceux qui se retrouvent dans des idées droites. Mes responsabilités dans un moment très lourd, très grave pour le pays. Je pense qu'Éric Ciotti est en train de trahir De Gaulle, il est en train de trahir Chirac, il est en train même de trahir le nom de son parti qui s'appelle Les Républicains. C'est un jour grave pour l'histoire de la République parce que j'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Nous sommes prêts à exercer le pouvoir que les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives. Barne krisia da nagusi Frantziako eskuin tradizionalean, alderdi kontserbadoreko zuzendaritzak Eric Ciotti presidentea kargutik kentzea erabaki du gaur. Ez da giro Frantziako politikagintzan Macronek hauteskunde legegileak deitu dituenetik eta horren erakusle da eskuin tradizionalean sortu den arrakala. Momentu honek sortu du arrakala errepublikanoen artean. Eric Ciotti, une alliance avec Marine Le Pen, clairement, c'est ce que vous nous annoncez? Une alliance avec le Rassemblement national, avec ses candidats, une alliance à droite avec tous ceux qui se retrouvent dans des idées droites, dans des valeurs de droite. Je crois que le pays... Eric Ciotti errepublikanoen zuzendaria zenak zeresan handiko adierazpenak egin zituen telebistan, aliantza bat egin nahi du eskuin muturrarekin asamblearako bozetarako. Alderdiko zuzendaritzako kideak eta goi kargudun garrantzitsuenak haren kontra agertu dira eta ezohiko bilkura egin dute Ciotti kargutik kentzeko. Menant des négociations secrètes, sans concertation avec notre famille politique et ses militants, Eric Ciotti est en rupture totale avec les statuts et la ligne portée par les Républicains. Il est exclu ce jour des Républicains. Hala eta guztiz ere Eric Ciotti bere horretan mantendu da eta txio bidez esan du alderdiaren estatutuen urraketan nabarmena egin dela eta bileran hartutako erabakietako batek ere ez duela ondorio juridikorik. Alderdiaren presidente naiz eta izaten jarraituko dut, adierazi du. Bien bitartean Emmanuel Macron Frantziako presidentea Asamblea Nazionalerako hauteskundeen kanpaina bete-betean sartu da eta agerraldia egin du hedabideen aurrean. Amnistia indarrean sartuta ere Puigdemonten aurkako atxilotza agindua indarrean uzteko eskatu du Jarenak.
Euskal Herrira bueltan aurrentzako ikusi eta ikasi programa ospatu da Bilbon, Marijo Harri eta Bilboko Udaleko Euskara Saileko buruarekin izan da Hamaika telebista. Bueno, ikusi eta ikasi programa nahiko aspaldikoa da Bilbon. Aurten lehen egon gara komentatzen, 21. edizioa da, orain gaur amaituko dana. Eta sortu zen, umiei begira, aisialdiko orduetan euskeri erabiltzeko, egia esan familia transmisioarekin lotuta ere bai, euskerie etxien, familian transmititzea oso garrantzitsua dela uste dugu. Eta pizka bat hortik, arrakastatxua izan dalako, urterik urtera errepikatu egin dugu, momentuz aurten arte behintzet. Aurten 21. da. Barrikuntzak egiten dira, antolatzen diren saio mota diferenteak dire, eta guztietan amentxe daukagu maskota, programako maskota, baina egokitzapenak egiten dira, pizka bat familien edo jendearen gustuen arabera, edo tailer batzuk desberdinak, beti ez daiken izen gauza bera. Urtiekin egokitzapenak egin behar izaten dire, bai. Nire makusi naiz, ikusi eta ikasiko programaren maskota, eta nire papera da familietan euskaran erabilera bultzatzea, eta bai familia inguruan, eta bai eskolan, kalean, tailerrak egiten. Espero duguna da, normalien balorazioa ondoren egiten da, azken hilabeteotan, urtearen hasieratik eta gaur arte egin dugun guztiaren balorazioa ondoren egingo dugu. Normalean ona izaten da, ondorio onak izaten dira, merezi du daben programa badala uste dugu, eta alde horretatik normalien planteatzen dozuna da olako ekimenei jarraipena motie, aurrerantzien ere behar diren egokitzapenekin, baina aisialdia eta umiek aukera eukitzea Bilbon, esate baterako, guretzako ezinbestekoa da. Eta orduan, orain arte behintzet, urtero edizio guztietan, gure ondorioa izan da, merezidu izan da bela, eta antzeko programak edo behar bada gehiago egitea ere interesantea litzatekela. Bilbo alde batetik hiria da, handia da, auzo asko ditu, eta guztietara heltzeko, ze hori ere alegin importantea da, programa honen bidez egiten dana, barruti eta auzo guztietara heltzeko, ume guztiek eukiteko aukerie, eta orduan nik espero eta urtengo balorazioa ere ona izango dela. Alain Rekondo zinema ditua dugu pantailaren bestaldean, kaixo Alain? Kaixo, gaurko saioan hitz egingo dugu San Juan aurretik ekainean, Leidor aretoan dauzkagun 3 eskaintza artistiko oso interesgarri dianak pasatuko ditugu, hauekin lotu da beste film batzuen gomendioa esango dizuet, eta aprobetxatuko dugu interes desberdin eskaintzen dituen filmak errepasatzeko. Adibidez, gaur asteazkena 8:00 Zine Forum saioa daukagu, egun aldatzen duna, baina ez ordua, 8:00 izango dana, eta El mal no existe bezala itzuli dan filma eskaintzen digu. Ryosuke Hamaguchiren zuzendariaren film berria da, azkeneko urtetan fama handia irazetako japoniar zuzendaria, adibidez Battery Maikar izan zen bere azkeneko estreinua, sari asko irabazi zituenak, eta Oscarretak eta horrelako saritan nominatua izan zana, eta kasu honetan orain dela hilabete bat komentatu genuen estreinua zana, orain Leidorren daukagu ikusgai, eta edozein zine zaletuarentzat interes handia duen filma alde batetik kontatzen digu historia rural batean, entorno rural batean, enpresa bat, kanpin bat eraiki nahi duena, eta honek bertako ekosistemarekin nola egiten duen gatazka, ez? Eta alde batetik kritika sozial hori kontatzen digu filma, baina beste aldetik zuzendari honek beti hartzen ditu erabaki artistiko oso arriskutsuak, batez ere narrazioa ez eramaten betiko bidetatik. Orduan, bi alderdi horietan interes handia duen filma. Esan dezela gaur asteazkena, 8:00 Leidorren daukagu
ikusgai. Eta gero asteburuan, larunbatean eta astelehenean Hitman filma daukagu ikusteko aukera. Larunbatean gazteleraz eta astelehenean jatorrizko bertsioan, ez? Richard Linklaterren film berria da, bai idatzi eta bai zuzenduta, askotan egin duen bezala. Eta, zuzendari estatuatuarreko zuzendari veterano honen azkeneko filma, komedia munduan dago barne, eta kontatzen digu Gary Johnsonen historia. Gary Johnson benetan existutako pertsonaia da, bera filosofia irakaslea zen, baino bere rato libretan sikario baten papera jokatzen duen, poliziak atxilotzeko aukera emateko sikario hauek kontratatzen duen jendea. Trama oso kuriosoa, komedia puntu handia duena, eta Richard Linklaterren zuzendariak beti ekartzen digu historiak oso ondo narratutak daudenak, eta batez ere pertsonaiak oso ondo idatzita daudenak, ez? Seguru, kasu honetan ere horrela izango dela, eta aprobetxatuz, zuzendari honen filmografia iruditzen zait interes handia duela, eta film asko doze ikusgai, adibidez Boyhood edo Scanner Darkly bezalako filmak, baino nahi nun jarri atentzioa bere trilogia batean, Before trilogia deitzedana, izango ziala Before Sunset, Before Sunrise eta Before Midnight. 3 film desberdin, historia romantiko bat kontatzen, ez? Bikote batena, Celine eta Jesse diela protagonistak, 1985an zuzendutako filmean kontatzen du nola ezagutu zien gau bat pasatzen bienan, 2005an kontatzen du 10 urte berandugo nola bueltatzen dian berriro egun bat pasatzera, eta gero 2015an estrenatu zen azkeneko filma kontatzen duena zelan bi seme-alaba dituzte eta bikote konsolidatu honen historia nola jarraitu duen. Azken albisteekin bagoaz informazio gehiagorako badakizu sartu hamaika.eus atarian ongi izan.